Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goxotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak. Eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bizita web horria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9-4-4-5-8-8-8. Hainbat alderdi ditu, hainbat aurpegi, batzuk kirolera jotzen dute eta beste batzuk kirol mentalera. Orain arte herri kirolak ikusi ditugu gustora gainera eta orain bertsoari emango diogu kabida. Baina kasu honetan bertso show bezala antolatu dute eta hala izendatu dute. Beraz ez dakit oso ziur zer izango den, baino segurunago ederra izango dela. Beraz badakizue, bertsoetaz gozatu nahi baduzue, zatozte gurekin. Saioa hasi baino lehen bai ohar txiki bat. Mirenek gaixotasun bat bai zerezen. Ahots korretan ez dauka kantatzerik gaur, eta bere horrez beste bertsolari bat etorri da. Gero aurkezpenetan jakingo dizuen horren bai. Bale, esplikazio batzuk, bale. Bertso saio bat da, bai, etzeate konfunditu, hori hasteko. Ez da bertso saio normala, hori ere argi. Instrumentuak, estribiloak, kantatu beharko dezue, bai. Eta saio osoa eguzkitan irauten dezuenei bukaeran baso bat urremango dizuete. Besterik gabe, bai, zuen ezkerretik hasita, Beñat, Antjon, Aritz, Arkaitz, Iñigo, Alaia eta Egoitz. Beste azalpen bat. Hau da, bai, festetako txano bat. Hau jazten zaio bertsolari bati bertso oso ona kantatu duenean. Momenturen batean uste baldin baduzue bertso bat superrona dela, igo, kendu txapela daukanari eta jarri besteari. Zuek ere berdin. Gauza asko ikusiko dituzue, denak erabiliko ditugu saioan zehar. Hau bertsou da, itxi begiak eta gozatu altxalagoa. Justo momentu hortan bai, ez retardoarekin. Gero eta gehiago tardatu esan nahi du gehiago tarresaka gehiago dakazuela. Itza Elizondo ez da kabitzen, Eliza ez zait gustatzen ondo. Ondo, sartu behar dezue. Beraiek ondo sartzen dutenean txalo jo. Nola, ondo.
bidailerako. Bertsolaria saiatzen da. Gaindi daitezken auskalo, oh, dragoa
Esan, nik enun ezautzen, baina iritsi gea eta esan digute hemengo bertso saioa nahiko importantia dela. Eta pixkat beldurtu ikia, bale? Usaila bak izu ezen alam. Altxa, Alaia eta Mantxi favorez? Alaia eta Mantxi dia bi gau pasero egitazkuak, bai. Bi gau pasero iristen dienak bazkaritara gau pasaz. Bi gau pasero iristen dienak hogeita bostian, atxaldeko zazpiter ditan, eta ikuste dituzte bertxolei batzuk, hola, instrumentu batzukin. Bale, xe ingo geha. Zoze diferentea, bi gau pasero, zuek ikusi, gau pasero bat, hau gabe ez da gau pasero. Oain bai, bi gau pasero, atxaldeko zazpiter ditan, gau pasaz, bertso saio bat emate ez duen bertso saio batean. Gauruen buruaren gandaukagun konfiantzara tarte
Josna